lehen aurreko bideon esan dugun moduan, integral hau egingo dizuet. Gogoratzeko zelan ajustatzen dira zen gauzak arko tangente bat topatu edo lortu nahi dugunean. Ea begiratzen da, logaritmoak ea baralakoa dan begiratuko dugu, beko derivatuak goian dagoen edo ez konprobatuz, kasu honetan 2x-ken lau xik ez dagoenez, argi dago ez dela logaritmo bat, saiatzen gara deskonposatzen izendatzailea, konturatzen gara ez dela posibleko deskonposatzea, erro barruan zenbaki negatibo bat urteten dalako, eta orduan, bakigu arko tangente bat izango dela. Hori dan egin ondoren, egingo dugun izango da, x karratu ken lau x gehi amairu, x karratu ken lau x, saiatu osatzen, bidezkaduren nabarmena izateko. Kasu honetan, a ken b ber bi izan behar da, hau da, a ber bi ken bi a b gehi b ber bi, kontinkor. Eta orduan, a ber bi x karratu bada, argi dago x dela a, ken denez hemen ken, ipini dugu aurretik, eta gero, bi a b bada minus lau x, eta x bada, bi bidera bider b izan behar da lau x. Beraz, b izan behar da bi. Eta orduan, garatuta, geratzen da, ken lau x, gehi lau. Beraz, oneri faltaiako gehi lau ipintzea. Gehi lau ipinita, ken lau ipintzen dugu, ez dugulako nahi modifikatu, eta lehen zegoena gehi amairu. Onaino, izendatzailean dagoen aldugu ipini x ken bi ber bi, eta gero, minus lau gehi amairu, gehi bederatzi. Horrendako x ken bi ber bi, gehi bederatzi izendatzailean. Idatziko dugu hori. Beraz, lehenengo pausua, hau da, zeo zer ber bi eukitzea hor idatzita, gogoratuko dugu, u' zati bat gehi u karratu dala arko tangenteren integrala. Beraz, karratua lortu dugu, baina bata ez, hemen. Gogoratu hori lortzen dugula, zati bederatzi eta bider bederatzi egin ez hemen. Hauze bederatzi, aldu ipini goian, bat behatziren. Eta behian geratzen da, x ken bi ber bi zati bederatzi gehi bat. Hau, aldu idatzi, x ken bi zati iru ber bi gehi bat. Gero argiago ikusteko zein dan u. U izan behar da berbi dagoen, hau da, x ken bi gehi. Orduan, geratuko zaigu. U, x ken bi zati iru denez, u' bateren da. Eta ez dakogu bateren, dakogu bat behatziren. Orduan zengo dugu? Bat behatziren kanporatu, bateren ipini, eta orduan hiru ipini bidetzen kanpuan. X ken bi zati iru ber bi, gehi bat dx. Orain, hauze integrala bai arko tangente, hemen daukagu bateren. Arko tangente, x ken bi zati iru gehi k. Eta lan amaituko zen integral hori.